Iruñeko alkatea, Joseba Siron. Alkate jauna egunon. Egunon, zer moduz. Baina lehenik eta behin ezakinik zorionak edo eman beharko nizkizuken, EITB Fokusen emaitzen arabera, Hego Euskal Herriko alkateen artean, baloraziorik onena zuk zeuk lortu duzulako? Bueno, gauza horiek normalean horrela gertzen direnean, pues gusto handiz hartzen dituzu. Nire kasuan ez du merito handirik, ze beti esaten dut alkatetza edo alkate da izen korporatiboa atzean sekulako taldea dago, eta hori horrela baldin bada, izango da seguro, fijo, taldeari esker. Pixkanaka joango gara, xehetasunak aktualitateak ematen dizkigun kontu guztiak xehetzen, baina egutegiari begiratuta ikusi dugu, ia urte betez zentsura mozio horren inguruan akordioa zegoela iragarri zenutenetik. Zer moduzko azken urtea izan da, alkate jauna? Bueno, ongi, nik esango nuke zentsura mozioari esker momentu honetan Iruñan hamarkadetan izandako gobernurik egonkorrena eta solidarioena eta baita ere aurrerakoiena dudari gabe baduela. Eta, bueno, pues hor gobernuari dagokionez, oposizioari dagokionez, bi motatako oposizioak ditugu, alde batetik dago PSN-erena, PSN-eren oposizioa, bueno, pues izaten ari da trinkoa eta asko diskutitzen dugu, baina beti era baiezkor edo ez dakit, edo positiboa, eta, bueno, gauzak lortzen eta gauzak adosten ari gara. Eta gero, zoritxarrez dago UPN-eren oposizioan, nun, momentu honetan, esaten den bezala ni ez da ni zel espera, mendira joan dira, normalean esaten den moduan, eta pena da hiriaren sektore garrantzitsua ordezkatzen dute, errespetu handia merezi didan sektorea, baina momentu honetan, desde luego, Iruñeko udaletxean ez daude. Zertaz diskutitzen duzu, PSN-erekin? Barkatu PSN-erekin? Desente diskutitzen duzuela, eztabaidatzen duzuela esan diguzu, zerri buruz batez ere, gaietan diskutitzen duzu gehien? Pues, hombre, diskutitzen dugu, hartzen diren erabaki guzti haiek haien kriterioak dituzte, EH Bildu, Kontigo Zurekin, Geroa Bai eta PSN partidu oso ezberdinak dira, tradizio ezberdinekin, eta gauza askotan, kontrako jarrerak edo ezberdinak behintzat baditugu, eta sekulako alegina egiten ari gara. Bueno, dudari gabe, hombre, argi dago politika aurrerakoiak aurrera atera al izateko, etxe bizitzari dagokionez edo, ez dagoela problema nabarmenik, edo jasangarritasunaren inguruan, baina adibidez hizkuntza politikan eta, ez adostasun handiak ditugu, eta ikuspuntu horretatik, akordioetara iritsi behar dugu. Hori da gure lana, hortarako hiritarrek jarri gaituzte Iruñeko udaletxean. Desadostasun argietako bat hizkuntza politika aipatu duzulako, euskararen inguruko udala araudian egon liteke. Hori adostuta dago araudi berri baten inguruan aurrera pausorik ez ematea, oraindik UPNek martxan jarritako araudia dagoelako? Hori da, martxan dago UPNek berak jarri zuen araudia, baina gero UPNek betetzen ez zuen araudia, gainera. Hori kontraesangarria ematen badu ere, eta orain behintzat, esan dezakegu, araudi hori, naiz eta gure araudia ez den, argi eta garbi, betetzeko aleginak egiten ari garela. Eta noski, horretan ere, aurrera pausuak eman beharko dira, hortan guztiok gobernuan gaudenok eta oposizioan daudenek ere, ulertu behar dutelako Iruña bi hizkuntza dituen hiria delako. Eta hori izan da horrela azken 2000 urteetan. Aratago, alkate jauna? Bueno, modu simboliko baina nik esango nuke oinarriak, iritzi eta jarrera politiko horien oinarrietan onartu behar ditugu elementu horiek, guztioi dagozkigula bi hizkuntzak Iruñan, eta gero horren gainean iritsiko da momentua hitz egiteko euskararen udal araudiari buruz, edo aurre eskolei buruz, eta edo adibidez kalean seinaletikari buruzkoak, eta bar, oso importanteak dira printzipio horiek, gero horren gainean montatzen da bestea.
Ezagita adostasuna hurbilago egon daiteken PSN-erekin erorien monumentuari dagokionez, elkarrizketa bat baino gehiagotan adierazi duzu, legealdi honetan itxitzat eman nahi duzun gaietako bat dela, baina hor badakigu orain arte ere, ez zetozela bat, ez da tarten sartutako eragileak, elkarte, memoria elkarteekin eta, bueno, aukera desberdinak gaudela mahai gainean eta adostasun gutxi. Bai, hori da, orain arte gai hori nahiko blokeatua egonda. Nik beti esaten dut inguru horretan erorien monumentua eta askatasunaren plazaren inguruan bi afera garrantzitsuak daudela, bata noski memoriarekiko hori harremana du, baina bestea baita ere urbanistikoa da, hirigintzari dagokionez, zabalgunea eta auzo berrien arteko hori lotura delako. Bi arazoak konpondu behar ditugu. Orain arte guztiz blokeatua egonda, badirudi jarrera batzu malguagoak edo bilakatzen ari direla poliki-poliki, eta hortik aurrera nik planteatzen dudana, noski, da 2015-2019an hasitako gidoiarekin jarraitzea, gidoirik hoberena delako. Ideia batzuk maigaineratu ziren. Noren partetik ari dira jarrerak malgutzen? Bueno, dakigunez, PSN-ek orain dela gutxi adierazi zituen gauza batzuk, adibidez, prest zeudela onartzeko eraikinean hainbat aldaketa, esan dezagun horrela, hori orain arte etzen esaten bakarrik aspektu simbolikoetan mugatzen zen, eta ez dakigu hori nahikoa izango den. Hori noski ideien lehiaketatik ateratzen diren proiektuetan agertuko da. Eta hortarako, hori jarrera maksimalistetatik atera behar dugu. Jarrera malguagoak hartu behar ditugu. Eta nik uste dut PSN alde horretatik hasi dela. Nolari zara ikusten abiadura handiko trenaren inguruko debatea, Asiron jauna, orain bi aukera horiek daudeneak ezkio itxasotik edo Gasteiztik izan beharko lukeen lotura Nafarroako hiriburuak, eta informe baten esperoan hori entzuten ari gara, ordezkari politiko gehientsunen ahotik. Zure ustez ere informe horrek erabakiko du edo hartuta dagoeneko erabakia? Bueno, pues haize horiek Iruñeko udaletxetik oso urrun pasatzen dira, baina, nik noski erabiltzaile gizan, politikaren erabiltzaile gizan, badut nire iritzia. Noski horretan asko kontutan hartu beharko litzateke, batez ere, hori inguru giroan izan dezaken impacto. Eta Iruñari dagokionez, guretzat hori oso importantea da, eta behingoz soluzionatzen bada, eta ventilatzen bada afera hori, ze hemen Iruñan badugu arazo bat, badakizue, trenbideak bitan mozten du iria, eta Etxabakoitz bezalako auzoetan orain dela hamarkadak ari direla horren zai. Pentsatzen dut abiadura handiko trena ez dela herriak eta Euskal Herriak eta Nafarroak eta Iruñak dituen beharrei erantzun hoberena ematen, badira beste irtenbide batzuk askoz ere jasangarriagoak. Ingurumenaren arrazoi hori aipatutala ere, ondorioz hatzen dugu, Gasteizko aukerak gehiago konbentzitzen zaituela, bi aukera horien artean erabaki berro alima da bintzat? Bueno, ez dakit azkenean noren alde izango den, hemen iritzi gehienak, entzuten diren iritzi gehienak Gasteizen aldekoak entzuten dira. Baina hori errepikatzen dut, haize horiek Iruñeko udaletxetik oso urrun pasatzen dira. Beste kontu bat ere bai, Iruñeko udaletik iragarri duzuelako, etxebizitza turistikoei muga jarri nahi diezuela, kopuru tortala hartuta eta ITB datako datuak hartuta, Iruñean 563 etxebizitza turistikoa daude, horretatik gehientsuenak alde zarrean daude eta lizentziak mugatzea onartuko duzuen justu, eremu horretan. Honi batu gertzaio auzitegi gorenaren erabaki ere badaukagula, debekatzeko etxebizitza komunitateetan, helburua izango litzateke alkate jauna kopuru hori pixkalaga eman dugun 563 etxebizitzako kopuru hori murrizten joatea Iruñean? Bueno, Iruñan orain arte jakin izan duguna da oraindik arazo hori ez dela beste hiri batzuetan bezain larria,
baina momentua da nolabait mozteko. Eta hortik gure azken aldi honetan hartu ditugun erabakiak. Aipatu dituzun etxe turistiko horiek ugaltzen ari ziren, azken 5 urteetan 90 eskaera berri jaso dira, eta bueno, guk egin duguna izan, dakizuen bezala, izan dela moztu hori, moztu lizentzien afera, 21 gelditu dira pendiente. Momentu honetan Alde Zaharrean dauden etxe bizitzen 2,8 gutxi gora bera turistikoak, alokairu turistikokoak ziren, eta bueno, pentsatzen dugu badela bultzatu nahi ez dugun turismo baten isla. Azken finean, nahi duguna da Iruñan noski Alde Zaharrean funtzio erresidentziala lehenengoa izaten jarraitzea, eta hortarako hau zen erabakiak hartzeko momentua. Azken finean, hor egiten duena, piso turistiko hauen ugalketak ekartzen duena da, ohiko populazioaren alde egitea, prezioen igoeraren gatik, eta baita ere ohiko merkataritza dendeena, ez? Lehengo auzoko dendak bilakatzen dira souvenir dendak. Eta hori da ekidin nahi izan duguna. Orain momentu honetan, Iruñan, zuk esan duzun moduan, erdia baino gehiago, 195 Alde Zaharrean daude. Eta orduan momentua zen erabaki hauek hartzen hasteko. Erabaki ere hartu beharko da tasa turistikoak egin ze gertatzen den, zurekinek dagoeneko adierazi du, 2025ko Sanferminetarako onartuta eta araututa egotea gustatuko litzaiokela. Hemen eskumena bare, Nafarroako gobernuak ez da, aldatu beharko luke, onartu beharko luke lege hori, gainontzeko udalerrietan ere aplikatzeko. Itxaropentsu zaude, posible izango da? Bueno, ikusiko dugu, eztabaida hori ez dago momentu honetan udal mahaietan, ez dugu horretaz hitz egiten hasi ere. Osea, hori badakizu eskumena da gobernuarena, parlamentuan diskutitu beharko litzateke, badirudi, hasi nahi dutela eztabaida horrekin, guk ez dugu gaizki ikusten, baina noski pentsatzen dugu hortan Sanferminei buruz hitz egiten ari garenez, Iruñari buruz hitz egiten ari garenez, pentsatzen dut baita ere udalek horretan gero nolabait parte hartu beharko dute eta tokatu behar zaigu bai ala bai hori kudeatzea. Aktualitateari lotuta, Siron jauna, galdetu egin dizut Madrilen izandako zurrumile horren inguruan, nola PPk azkenean lege erreforma alboratu egin nahi izan duen gaur debateari ez helduta denbora irabazteko, lege horren arabera etako 54 presok lortuko lukete arinago ateratzea. Nola ari zara bizitzen zurrumile hori? Bueno, pues hau baita ere erabiltzaile gisa, baina nahiko garbi ikusten dudana da orain dela kontatu digutenez, orain dela gutxi kongresuan aho batez onartu zen zerbait izan dela. Nire impresioa da eskuinak bozketaren momentuan bestalde batera begiratu nahi izan zuela, disimulo handiz esaten den moduan, eta orain, ez dakit, ezin dute pasatzen utzi oposizio, ez dakit, burutzen duen oposizio hori aurrera ateratzeko. Baina azken finean, hau da harmonizatu beharreko legedi bat, Estatuarena eta Europarrena, ez dago beste modurik, eta ziakaso hortaz aparte eta pixka bat eskaloi bat gora igotzen esango nuke, Estatuari dagokiona dela justizia ezartzea eta inolaz ere mendekua. Oso ongi berezitu behar dugu zer den justizia eta zer den mendekua. Uste duzu askotan entzun beharko ditugula, Euskal Herria Bilduko ordezkari politikoak Kongresuan eta Senatuan batez ere adierazten aurrekontuen negoziazioan, edo beste inolako negoziaziotik presoen kontua kanpoan gelditu dela? Hombre, nik pentsatu nahiko nuke, eta hori logikoena izango litzateke, hau dela ikuspuntu gizatar batetik hartu den erabakia, eta ez beste negoziazio baten baitan sortutako afera. Hau da logika, ez? Preso batek Europako estadu batetan hainbat urte bete baldin baditu, nola pretenditzen dugun gero berriro beste estadu batera pasatzean zigor hori errepikatzea. Horrek ez du logikarik, eta era ez dator bat Europako
legediarekin. Beraz, horrekin nahikoa den. Eta hori beste negoziaketa baten baitan sartu behar baldin bada, pues ez zait iruditzen dela logikoena. Hori berez, zera ondorio morala eta etikoa da besterik ez. Negoziazioak erabateko beste norabide batean Iruñean, aurrekontuetan erabat murgelduta zaudetelako, noiz jakin genezake aurrekontu proiektu horrek argi berdea jasoko duen ala ez, alkate? Bueno, ni itxaropentsu nago alde horretatik aurreratu nahi dugu eztabaida, badakizue orain azaroan zehar nahiko genuke ja findu pizka bate afera, ia azaroaren bukaerarako ja hasierako onarpena lortzen dugun eta modu hortan urtarrilaren batetik aurrera aurrekontuak izan. Hori izango litzateke hoberena, hori da nahi duguna eta ni oso itxaropentsu nago. Gauza asko aurreratuak daudelako, gauza askotaz hitz egin dugu, gobernu akordioa egin genuenean, gero abairekin eta kontigo zurekinekin, ja gauza hoietaz, en fin, mai gainean jarri ziren eta badakegu zeintzu diren gobernuaren oinarriak, baita PSN-erekin izandako eztabaidatan ere. Beraz, orain tokatzen dena da, noski, diskutitzea, haserretuko gara, noizbait ere maitik altxatuko gara, baina ni ziur naiz urtarrilaren batean gure lana behar bezala egiten badugu behintzat aurrekontuak Iruñak izango dituela. Bueno, bilera intentsuak dauzkazu hortaz aurretik. Joseba Siron, eskerrik asko, egun honen izateagatik, besarkada bat. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Bueno, hortxe, Joseba Sironek emandako lerroburuekin segituan goaz, biziko 14 minutu, orain Irati Errandoneak alare egunak utzitako beste lerroburu batzuen errepasoare.